Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Hau pozazu berriro ikustea. Oso gozoa dago, Aitona. Ai, aurki edango aldu Klarak ere. Pello! Egunon! Txurio de Hipolita! Pello! Non da gutuna? Gutuna, Klararena. Ez duzu jaso? Kontu bera beti iristen denean emango dizut. Klasen sendagilea etzen atzo goizer arte Frankfurtera iritsiko. Klarak idatzi badizu ere, ezingo zenuen gaur jaso. Hartzakau, generala. Bai. Heidi, ahaztu gutuna oraingoz, eta zoaz larreetara Pellorekin, egunero bezala. Bai, gero arte! Agur! Agur! Heidi ikustera joan naiteke, benetan? Bai, Clara, zure zain daude, baina hitzeman behar didazu, nire aginduak beteko dituzula. Oso pozik nago. Badakit, Clara. Rottenmeier andereñoari esplikatu diogutena eta konforme dago. Mila eskerrik asko. Ez eman niri, Heidiri eta bere mendi ederrei eman behar dizkiezu eskerrak, ez niri. Mediku jauna. Zaude lasai, Clara. Rottenmeier andereñoa joango da zurekin alpeetara. Zer? Nirekin etorriko da? Clara, ez dizut papakarri joaten utziko. Pentsatuko duzunez, Clara, bidai agurren aurka nago erabat. Baina zure aitak ala erabaki duenez. Eta ni zure arduraduna naizenez, ez dut beste erremediorik zurekin joango naiz. Bai. Barkatuko didazue, nire gauzak eta Clara andereñoarenak prestatu behar ditut. Bai, eskerrik asko andereño. Aita, zergatik joan behar dut Rottenmeier andereñoarekin? Berak ez daki barre egiten. Etzazu hori esan. Lehor xamarra da zurekin, badakit, baina zure gauzez arduratzen da eta azken batean maite zaitu. Ados ezpadago, zerbait gertatuko zaizun beldur delako da. Zure osasunak eskatzen du horregatik iruditzen zaizu zorrotza. Bai, konprenitzen dut. Barkatu, Aita. Mendiak ez dira aldatuko, beran dagoela eta... Hala espero dut. Bizkorribili, Heidiri idatzi behar diozu berria emateko, eta bidaia prestatu behar duzu. Aita, mila esker! Gustura ibiliko zara ikusiko duzu, eta amonari idatziko diot egun batzu zuekin pasatzera joateko. Amona ere joango da? Bai, eta neuk ere hartuko dut tartetxo bat zuekin egun batzuk pasatzeko. Ze pozazu eta amona mendira etortzen bazarete! Clara! Clara! Erantzungo diozu galdera bati? Bai. Zergatik zaude horren pozik, mendira zoazelako ez bestegatik? Heidi ikusiko dudalako. Ulertzen dut, mendia oso osasungarria da eta hon egingo dizu zalantzarik gabe, baina bada beste zerbait. Gauza guztien artean garrantzitsuena behar bada.
Hango egonaldiak zangoak indartuko dizkizula espero dut, Clara. Nire zangoak indartu? Bai, baina badira eragozpen batzuk eta jakin behar dituzu. Ez duzu Sebastian izango laguntzeko eta Rottenmeier andereñoa ez dago ohituta mendian bizitzera. Aitonak eta Heidik ezingo dituzte beren lanak utzi. Gauza askotan beraz, alegin handia egin beharko duzu eta gogorra irudituko zaizu. Gainera, aulkia etxola inguruan bakarrik erabilia izango duzu. Bai, jauna. Aldapa asko daude, horregatixe bakarrik bidaia debekatzeko zorian egon nintzen. Gero iritzi aldatu nuen. Arazoiei aurre egiteko gai bazara, gainditzeko gai bazara, zure zangoak hobetu egingo dira. Doktore? Entzun, seseman, ziur nago Klarak bere gaixotasuna gainditzeko borondatea behar duela gauza guztien gainetik. Borondatea? Bai, gaixotasuna bere kaxea gainditzeko borondatea. Bizimodu errazegia du hemen, ez du borroka egiten. Alegindu egin behar du eta arriskatu lurra oinpean sentitzeko. Alegindu egin behar dut? Noski, entzuidazu ondo, beharrezkoa da orekaren zentzua eskuratzea. Klasen, horrek sendatzen lagunduko dio. Behar bada. Ibiliko naiz, lurra sentitzen badut? Ez dakit ibiliko zaren, baina lortzeko borondatea izan behar duzu, ulertzen? Ziur zaude jasango duzula alpeetako bizimodua? Bai, mediku jauna, badakit baiet. Ederki, erabat sinetsi behar duzu hobera egingo duzula. Naiz eta oztopo ugari aurkituan. Bai. Heidik eta Aitonak lagunduko dizute ziur nago asko gainera. Mediku jauna. Heidi, gutun bat zuretzat! Egunon, pillo! Klararen gutuna, Heidi! Emaidazu gutuna! Utzi ikusten zein den zurea? Heidi! Zenbat gutun? Tori. Besteak Aitonaren zat dira. Heidi maitea zu ikustera jango naiz, etorriko dela esaten du! Aitona! Aitona, Klara etorriko da, sendakileak bere hitza bete du! Poste naiz, Heidi. Klara etorriko da! Norkin atzi dizu zuri? Klararen aitak eta klasen doktoreak. Oso lanpetutan abil bidaia prestatzen. Ez da zuzenean etorriko lehenbizi ragaseko baino etxera joango da. Horrela egin behar du gehiegi ez nekatzeko. Noski. Berri txarrak! Zer da? Rottenmeier andereñoa dator berarekin. Ez da horren besterako, Heidi. Klara bakarrik etorriko zela uste nuen ni. Heidi, horren bidaia luzea bakarrik egingo zuela uste zenuen? Arrazoi duzu. Klara etorriko da! Klara dator! Etxoz gora, lapillo. Klararen gutunak ez du besterik esaten. Ez ba? Haztu zaitia Klarak oraintziak bidaltzen dizizu. Hori besterik ez? Bueno, ba, idazten diozunean esaiozu nire partetik oso gozoak zedela oparitu zizkidan saltxitxak. Gogoratuko zara, Heidi? Bai, gaur bertan idatziko diot. Tripontzi! Gutunean ez du esaten zuretzat ez errekarriko duela. Aupa! Aupa! Heidi ezin duk irekin joan. Bakarrik joango naiz. Itzultzen aizenean ez pagaude, sartu hauntzak eskortan, herrira jaitsi behar diagu eta berandu etorriko gaituk. Lasai. Hoe handituko dut. Ai, zoragarria izango da biok elkarrekin zeru izartsua ikustea. Heidi, Dorflira goaz. Dorflira zertara? Neguko etxea konpondu behar dugu, garbitu egin behar dugu eta prestatu, Klararen zata. Ez gara hemen biziko?
Rottenmeier andereñoa dator Klararekin. Etxo lan ezkara denok kabitzen. Bai, arrazoi duzu, Dorflin biziko gara, baina zu? Nola egingo duzu zure lana? Egunero etorriko naiz. Nekatu egingo zara? Ez zait importa, badakitzuk lagunduko didazula. Tira, guazen. Abona! Zen moduz? Heidi, Amona, berri honak ditut asmatu. berri onak? Ba ez dakit zeote da. Amore ematen duzu? Utzi pentsatzen, berri onak dira zuretzat? Badakit zer den, Frankfurteko laguntxoa etorriko zaizu asmatu dut, ez da? Hori da, Clara datorri. Pozik zaude? Zer duzu, Amona? Ara, Frankfurteko pertsona hoiek asko maite zaituzte, eta beldur naiz berriro eramango ote zaituzten. Lasai, Amona, enaiz inoiz Frankfurtera itzuliko. Benetan, txiki? Bai, Amona, Clarako oso ondo irakurtzen du, ona ekarriko dut zuri salmoak irakurtzera. Bai, zeu nahi duzunean. Eskerrik asko, agur, Amona. Laster itzuli, Heidi! Heidi eta Aitona dena prestatzen ari dira. Inoiz baino zoriontsuago dira biak. Oheak prestatu dituzte Klararentzat eta Rottenmeier andereñoarentzat. Eta goitik behera garbitu dute etxea ahalik eta txukunena uzteko. Etzaile azten ohiko lanak egitea. Belarra moztu, gazta egin eta Aitonak astia izaten du zurgintzan jarduteko ere. Oso lanpetuta dabiltza eta egunak aurrera doaz konturatu gabeia. Bitartean Clara, Ragaseko bainu etxera iritsi da eta antxe geldituko da adiskidearen etxera joateko bidaiari ekin baino lehen. Iritsi da azkenean gutuna Heidirentzat. Clara bidean dela jakinarazten diona. Haze zalgurdia! Begira! Zalgurdi bat! Guazen ikustera! Guazen! Harrapatuko dugu, guazen! Ordua da! Klararen bila noa! Ederki! Zederra! Lorena mutela! Iritsi gara. Etzazu burua atera, ondo portatu. Bai. Nengoen, zu ikusteko. Niere bai, Clara. Zer modu zaude? Oh? Sebastian! Kaixo, zer moduz, andereño? Andereño esan dio Heidiri. Zergatik? Igoko zara zalgurdira guri bidea erakusteko? Bai, Zer modu zaude, Adelaida? ondota zu, Andereño. Heidi zalgurdira igo da. Arraio pola, neskaren laguna ote da. Heidi, Clara. Aitona, zatoz hemen da Clara!
Rottenmeier andereñoa, nik uste dut iritsi garela. Bai? Non ote dago etxea atzealdean? Atzealdean sagarrondoak besterik ez dut ikusten. Hau da etxe bakarra? Hala ematen du, andereño. Aizue, mutilak, hau da Heidiren etxea? Bai, horixe da. Heidiren eta Zaharraren neguko etxea da. Neguko etxea? Bai, neguan bakarrik bizitzen dira hemen. Jainko maitea! Sebastian, zer zabiltza? Jaitxina zazu hemendik, favorez? Bai, andereño. Etxe harrigarria? Clara, hau da Aitona! Aitona, hau da Clara! Urte askotarako, Clara, nekatuta egongo zara. Ondo nago, eskerrik asko. Eta oso pozik Heidi ikusteaz. Zer modu zaude, Aitona? Pozik etorri zarelako, zure zain geunden, ondo egongo altzara gure artean. Aitona. Ni Rottenmeier andereñoa naiz, zer modu zaude jauna. Ondo, eta zu, badakitzea deitzu izan zinen Heidirekin Frankfurten, eskartzen dizu. Ez horregatik nire egitekoa zen. Guazen, Clara! Bai, guazen! Hau zuaitz mordoa! Sagarrondoak dira! Zoragarriak! Hau da sarrera! Benetan? Harrigarria, ez da, Clara? Nire hau zabalik gelditu nintzen, etorri nintzen lehen aldian. Hauntzen eskortada hori. Hor dago, polita? Orain larrean dago. Jakina, ikusiko dut gero. Ez gaur ez. Zergatik ez? Negoan bakarrik jaisten da, eta orain etxolan dago beste hauntzekin batera. Eta Lambro non dago? Goian baita ere. Lastima. Eta ezengo naiz ikustera igo? Bai, noski, Clara, Aitonak eramango zaitu goraino. Ederki. Hau da gure gero. Asko gustatzen zait. Oso ederra da berogailua. Enuen uste alakoa izango zenik. Gustatzen zait. Eskerrik asko. Hori xelebrea da, kutsa ematen du. Nirea da, belarronduz betea dago, hori da zurea. Enizun baueak enduko, ez da? Hau da nirea, bestea zeuretzat konpondu du propio Aitonak. Abereak daude nonbait nazkagarria, aukiratza. Arazoren bat duzu? Aizu, jauna, entzuidazu. Zaude, ez dakit, baina ez dago ustaturik herriska honetan. Bat ere ez. Aiene, bilatuko didazu, niretzat lan egingo duen pertsonaren bat, Sebastian gaur joango da, ez dakize egingo dudan laguntzarik gabe. Herritarrek gizon naiz emakume, soroetan egiten duten lan egunero abereekin. Ez duzu zerbitzaririk aurkituko. Ondo ordainduko nieke jakina. Ordainduta ere, saia zaitez zeu, bestela. Baina nork prestatuko du jatekoa eta nork garbituko du etxea? Nik neuk egingo dut eta Heidik lagunduko dit. Rottenmeier andereñoa. Zeure kasa beharko dituzu zure beharrak nik uste, ez duzu beste aukerarik. Hemen dago eskailera. Sabairik gabeko gela, harrigarria benetan. Gustatzen, Clara? Asko, ohitu beharko dut ordea. Azemendi ederrak. Bai, ez da, Clara, nire txola erdialdean dago. Erdian esan duzu? Bai, antxe, laster jaitsiko da pello hauntzekin. Pello larreetan dago? Bai. Goian, zoragarria da. Heidi, lehen bailen igo nahi dut gora.
igo nahi du oraintxe bertan! Zer, ez da pentsatu ere! Nola bururatu zaizu alakorik oso berandu da ilunduko luke itzuli baino lehen? Ez dio xola, Heidiren etxolan geldituko nahi, elkarrekin begiratuko diegu zeruari oso polita da! Adelaida, debekatu egiten dizuet. Zu ez zaude ohituta, ez duzu ba gaua mendi basatian igaro nahiko, ez da? Baina, Clara, arrazoi du Rottenmeier andereñoak. Hobe dugu bihar arte itxaron. Mendiek ez dute ies egingo, eta gainera askoz ere ederrago dira goizaldean. bai, ulertzen dut. Clara, bihar igoko gara untzekin! Bai. Afaria lastregongo da prest, hemen ez dugu aukera handirik, baina saiatu naiz afari goztoa prestatzen zuen etorrera ospatzeko. Ongi, Heidi, erakutsi gela Rottenmeier andereñoari. Bai, goazen Rottenmeier andereñoa. Bai! Zer gertatu da andereño? Izaki harrigarri bat ikusi dut! Heidi, ni naiz. Pello! Zatoz, hor dago, Clara. Pello izango da. Zatoz! Clara, hau da Pello. Pello, zer moduz? Clara, zure gutunean etzeniten saltxitxak aipatu da. Ixo, tripontzia naizela pentsatuko du. Ez zara, ala? Ala da, bai, eta kezkatua dago saltxitxarik ekarri diozun ala, ez? Bai, ekarri ditut. Nola haztuko nintzen bazutaz? Lasaiago zaude? Heidi. Eskara berandu jaikiko ez da, mendira eraman behar dugu, Clara. Goiz jaiki behar dugu, bai. Gabon pasa. Ez gelditu hor kanpoan, oztuko zarete bestela. Bai. Aurrera, neska! 久しぶりに再会したクララとハイジはとてもすぐに眠れませんでした。山はクララを待つかのように輝く星を頭の上に飾って夜の闇の中にどっしりとそびえているのでした。久しぶりの再会を心ゆくまで楽しんだハイジとクララはデルフリ村の冬のうちで初めての朝を迎え、いよいよ今日はアルムの山へ登る日です。クララはあまりにも美しく雄大な山々と木漏れ日の差す森、それに可愛い動物たちを見て嬉しくなってしまいます。そしてアルムの山小屋へ着く頃にはクララはすっかり山の虜になってしまい、早速無理なお願いをするのでした。次回はクララの願い、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.